Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Arangurenera hurbildu da. Bertan, Araitz Mererekin bilduko gara, eta berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Iruña elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan gazteratu saioan Araitz Mererekin elkartu gara, bertan Mutiloan, baina berez bera Arangurenekoa izanik, bere herriaren inguruan izango da elkarrizketa. Egun hon Araitz? Kaixo. Konta iguzu pixka zure burua, zertan zabiltzan momentu hauetan? Arte dramatiko ikasten nago eta antzerki txikiak egiten nabil. Eta ikasketak amaitzituan bitartean, aisialdiko begiraren moduan lanean nago Iruñerriko enpresa ezberdinetan. Eta Aranguren inguruan, non kokatzen da? Iruñerriko hegoaldean, Arangureneko bailaran, dagoen herri txiki bat, hori da Aranguren. Bailarak zenbat herri ditu? Ez dakizu mekauen amar. Txai, kontatuko ditut. Mutiloa, Zolina, Taxoare, Labiano, Ilundain eta Aranguren. 6-7. Bat dago jenderik gabe, balio, 7. Zein dago jenderik gabe? Gora. Eta polita da? Bai, ez nahi zinion sartu. Bale, orain Arangureneko populazioari dagokenez, zenbat pertsona bizi dira, gutxi gara bera ben? 87 begiratu den azkeneko aldiz, hori enpadronatuak. Askotan gertatzen da, Iruñerrian bizi diren jendeak ere etxadakatela Arangurenen eta etortzen direla. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Nik esango nuke 15-20 inguru izango ginela. WhatsAppeko taldea ez, errebisatu duzu horretarako? Bai. Eta herriak kaleko bizia badu? Badu. Gehien bat udan zehar, eta kurtsan zehar egia da, aktibitateak daudenean eta bai, baina bestela ez gehiegi. Bertako gazte eta aurrek, non ikasteko aukera izaten dute? Nire generaziokoek txikiak ginenean, Iruñerriko ikastola eta ikastetxe ezberdinetara joan behar izan ginen euskara ikasteko, baina egia da orain dela urte batzuk, uste dut lehendabiziko generazioak pasa direla institutora, izan dute euskara hemen ikasteko aukera, orain dela gutxi ikastetxe bat egin zuten euskara ikasteko bakarrik, eta hortan da biltza. Orduan, Aranguren eta Bertzerrietako aurrek mutiloa izaten dira. Eta gazteek lan egiteko aukera izaten dute? Baiaran erroldatuak egoteagatik, aukerak ditugu lan poltsa batean sartzeko, eta baiaran sortzen diren lan postuetan preferentzia edo lehentasuna dugu kanpoko jendearekiko eta asko eskertzen da. Gehiemat nire arloan, aisialdiko begirale moduan, nire asko lagundu zian, zen nik begiraleko titulu atera nuen, eta lanean hasi nintzen hemengo kanpaldietan, eta gero kanpora joan nintzen lan egiteran, baina hasiera hori eta esperientzia puntu hori hemen izan nuen. Eta zela mota aurkitzen ditugu, bai Arangureneko herrian, bai Baiara mailan ere? Nik dakidala baditugu aisialdiko lanak, baditugu euskaraz eta erdaraz, gero baditugu tailer batzuk egite dituzula eta gero adibidez udan zehar landa lanak egiten dituzten jendeak, badakit mantenimenduko lana ere dagola, gehiago egon behar dira, baina ez ditut ezagutzen ez ezkialako tokatu. Eta orain kirol kulturarlora pasako gara, ze aukera ditugu bertan? Kulturarloan kriston sortea dugu, hemen dugun kulturetxean antzerki obra oso potenteak ekartzen dituzte normalean eta oso prezio basuetan. Azkar ibili behar gara normalean sarrerak hartzeko goiz, baina oso oso kultura eskaintza polita dugu, eta eskertzekoa da prezioak ez igotzea Iruñerriarekiko erraztasunak ditugula. Badugu dantza taldeak, antzerkia... Bago antzerki talde bat,
kulturetxan dagona, eta gero ere baitugu bi antzerki talde txikientzat, gazteentzat, baitugu bat txikientzat eta beste bat gazteentzat. Eta hori Aranetxea eramatu dute, eta egia da 3 antzerki tailer horiek erdaraz direla. Eta kirol arloan zaukera daude? Kirolean badugu mutilberako taldea, eta hor kirolanitz proposatzen dituzte. Gero ere nesken kirol bezala oso potentea da mutiloa saskibaloian, oso talde interesgarria omen dute. Eta gero ere badakit gimnasia ritmikako taldea ere dagoela. Aparte pribatuki baditugu padereko bi sala edo bi enpresa ezberdin, eta gero bai egia da poligonoan eta baditugula zenbait gimnasio eta aukera ezberdinekin. Kalean, ze hizkuntzetan solasten zarete? Mutiloan eta mutiloako baiaran gehienetan erdaraz. Euskaraz aritzen geha, bai euskararen egunean, bertso saiotan, baina gertatzen da ere askotan, egun horietan ere erdaldun asko egoten hori direla. Baina ere eskertzekoa da egun horietara etortzea, así que pues... Eta orokorrean, nola ematen duzu bertako gazteek aisialdia? Aisialdia gehiengoa egiten dugu Iruñan. Iruñetik 15 minutara gaude eta normalean bizitza eta aisialdia egiten duguan. Egia da, udan igual bai gehiago hemendik geratzen gara igerilekura joateko edo dauden aktibitate ezberdinetan, Aranetxeak prestatzen ditu nahiko txango eta horrelakoak, baina... Eta elkartzeko ze ohitura izaten dituzue? Normalean herrian, elkartzen geanean joaten gara herriko elkartera, herriko plazan dagona, eta hor bote batzuk hartzen ditugu, eta noizean behin egia da, igual bueltatxoren batera joaten gara edo mendira, baina gehiengoetan potetxo bat hartzera herriko elkartean. Eta beste egun batean, ohitura, zein izaten da? Normalean, bada, bazkari bat, edo 11etako bat lehenago, edaten hasi eta jaten hasi, bazkaria, gero lusatzen dana, afaria eta kriston festa herriko elkartean. Harremanak, nola sortzen dira herriko gazten artean harremanak? Oso herri txiki bat garenez, azkenean herriko ekintzatara joaten egiten dituzu harremanak, eta egia da eske ez duzula aukeratzeko. Gertatzen da, norbaitekin igual eramaten zarela hobe de txar, baina azkenean oso gutxi garenez kuadrilla berdina edo lagun talde berdina garela. Eta Arangurenekoa, geografikoki bertzeze herritako edo eremutako jendearekin harremantzen da? Gehiengoak, egia da badugula erlazio asko Labianoko herrikokin, ere igual kointzitu delako gure adintarte antzekoko gazteak daudela, eta justo ondoko herria denez, azken nire kuadrilla berdina gara, errepikatzu dut oso jende gutxi garenez, eskertzen da. Kanpoko jendea edo jende berria sortzea, eta ja, kotxa izan genuenean elkartu ginen lagun talde bezala. Herriko gazteak elkartzen zarete? Bai. Eta erango zenuke bai Aranguren herriko edo bailarako gaztediaren arteko elkartasuna badagoela? Nik uste dut hortan lan egiten gabiltzala. Zen urtean zehar badago egun bat delako herrien eguna, baiara osoan egiten dena eta normalean Aranguren herrian egiten dena. Eta hor denak elkartzen gara eta baiago sentimentu hori baiara honetako izatea eta oso egun polita da elkartze egun bat delako. Eta ze mugimendu aurkitzen ditugu? Euskararen arlotik badugu Irulegiko taldeak, direla baiaran euskarako aktibitateak eta ekintzak sustatzen dituztenak eta antolatzen dituztenak. Gero badugu talde feminista bat orain gutxinaka sortzen ari dena eta denbora eman behar zaio, baina hortan lan egiten gaude. Eta gero egia da ere, maskulinitate berriko talde txiki bat gutxienez baina gutxi tailer batzuk egin zian horren inguruan. Eta gaztetxerik badugu? Ez dugu gaztetxerik. Badugu
Aranetxea ditzen diogun tokia dela gazteleku bat bezala, eta bueno, hor elkartzen dira normalean mutiloako gazteak, herrietakoak gutxiago etortzen gara, baina herrietakoak bai etortzen geha antolatzen dituzten ateraldietara eta. Eta ze gazte ekitaldi antolatzen dira urtean zehar? Urtean zehar, baitugu lehen erran dudana kuadrien eguna, dela egunik potenteena igual baiara, gazteen arloan baiaran. Gero ere baugu interkuadriaz ditzen dana, dela baiarako kuadriak apuntatzea geha, eta bada hilabete batean, astero, jolasak eta aktibitateak prestatzen dituztearen etxetik, eta gure artean lehia bat egiten dugu, eta azkenean irabazleak joaten dira asteburu bat kanpora. Alaitz, zure ustez, gazteak momentu hauetan ze kezka ditu? Nik uste dut, ere igual, bizugun adintartearekin etxe bizitzan kezka handiak ditugu eta zailtasun asko ditugu, eta gero ere berdintasun arloan feminismoarekin eta horren inguruan kezka edo ikasteko gogo asko ditugula. Eta Arangurenen baduzue aldarrikapen malpendiente? Arangurenen urte asko eskatu dugu gaztetxe bat, ez dugu oraindik lortu, eta esan bezala Aranetxarekin moldatzen geha oraingoz, eta gero ere etxe bizitza arloan asko kostatzen zaigu, zen oso herri txiki bat denez, hor dauden etxeak egiteko tokiak oso eskasak dira, eta aparte etxe bat, egin baduzu ez daude pisurik, ez daude gazteentzako etxe bizitzan sartzeko errastasunak. Alaitz, orain galdera pare bat egingo dizkizut, kontzientziazioaren inguruan, alde batetik aldaketa klimatikoa eta ingurugiroaren ingurukoak, bertzetik genero berdintasunaren ingurukoak. Zure ustez, momentu hauetan gazteek baduzue ardura aldaketa klimatiko inguruan edo ingurugiroa zaintzaren alde? Nik esango nuke baietz, bereziki baiara honetan zabortegi bat jarri zigutenez orain dela urte asko baiaren erdigunean oso kontzientziatua gaude gure gurasoek bere momentuan gauza asko egin zituztelako, baiara moztu zuten bere garaian, azkenean jarri zuten, printzipioz lortu zuten urte konkretu batzuentzako izatea, eta orain gauza hauek egunera funtzionatzen zuen, eta denboran lusatzen ari da. Orduan oso presente dugu hondakinak nola birziklatu, hondakinekin zer egin, eta gai hori presenteago gure egunerokotasunean. Gazteak solasen zarete ingurugiroaren edo aldaketa klimatikoaren inguruan? Nik esan nuke baietz orain txaipatu dan gaiagatik. Oso gai asko hitz egiten dugu horren inguruan, oso hurbildugulako, egia da gainera legalki ez dituelako ondoko herrirako distantziak mantentzen, orduan, noizean behin solasten dugu, noiz itxiko den, izten denean zer gertatuko den, eta horrelako gaien inguruan, eta gero estrapolatzen ditugu beste gauzetara. Eta zuri pertsonalki zerk arduratzen dizu gehien? Momentu honetan flipatzen dit erabiltzen dugun plastiko kantitatea. Erosketa bat egitera joatea, saiatzea plastikoa ez erostea edo ahalik eta gutxien erostea, eta ez da ezinezkoa, baina oso zaila da. Eta gaiaz aldatzen, ze ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Nik uste dut geroz eta kontzientziatua gaudela. Egia da, igual herrietan gai hori beti pizkot gehiago iristea kostatzen du, hor bai igual ezberdintasun pizkatago Aranguren eta mutiloaren artean, baina gutxinaka baiaran oso kontzientziazio kanpaina politak egiten ari dituzte eta hortan oso lan interesgarria egiten ari dugu. Gai honen inguruan, zen izaten da gazteen artean izaten duzuen eztabaida? Askotan, kostea egiten du gafamoreak jartzea zenbait gaietan edo zenbait ekintzetan, igual normaltasunez izan ditugula orain arte, eta aldatzea eta esatea igual
festan pertsona bati ipurdi ukitza ez, orduan, bueno, egia da, esan dudan bezala, sorte honez ja gauza horiek ematen du geratzen ari alde batera, baino kostata, zenbait pertsonekin. Gai ez berriz aldatuko dugu. Zure ustez, Arangureneko txokorik politenak, zeintzuk dira? Ba, niri pilo bat gustatzen zait, Aranguren herriko bekaldeko kalean, oso paseo polita Ilundainera, oso motza dena gainera ordu erdikoa edo, eta nire utzet oso paseo polita. Gero ere baugu, Aranguren ondoan Baiaran, Irulegiko gaztelua. Orain gainera, lan asko egiten ari dute eskabazioetan eta ikustekoa da, igotzekoa da, ere ordu erdiko igoera bat da, oso polita da, gainera Iruñerri osoa ikusten da hortik, nire hori oso polita. Herriko urtean zareko egun seinalatuak, zeintzuk dira? Ba, herrian oso festalari amorratu garen ez, urtarrietik aurrera, gutxi gora bera, hilabetean behin, bagula festatxoren bat edo, bago San Gregorio, baitugu festa txikiak, baitugu gero inauteriak, gazteguna, euskaren eguna, saiatzen gara, festa edo egunak jartzen egia delako egun horretan da herriko jendeak elkartzen gareleko egunak. Kanpoko bateri, zer errango zenioke Aranguren inguruan, kontu emateko zein den duen xarma? Ba, nik uste dut Arangurenen dugun xarma direla gure herriko festak, oso giro polita dugu, kanpoko jende pila etortzen da, eta oso irekia gaude gainera jende hori etortzera, orduan, sinergia edo energia oso politu bat sortzen da hor. Bertze herritik helduen lagun bateri, ze eguneko plan proposatuko zenioke eguna pasatzeko? Ba, nik proposatuko nioke Irulegira igotzea, eta gero geizteaz, baskaritxo bat, eta herrian ere baitugu zenbait etxeetan piztinak, eta uda baldin bada piztinatxoren batean arratsaldea pasa, plan hona da. Orain alaitz, bukatzeko, galdera motx batzuk egin barri zizkizut, zuri hobeki ezagutzeko, ongi iruditzen badaizu. Bidaiatzea gustoko duzu? Asko. Eta ze lekutan egon zara? Gira esan da, oraindik ez naiz gehiegi atera Estatu Espainiarretik, pixkat Frantzia eta Irlanda eta, baina eske nik, pila bat maite dut oraintxe bertan Granada. Zagit zergatik, askotan behatu naiz azken aldi honetan Granadara. Balitekean bukatzea? Ba, denboralitxo bat gustatuko litzaiake. Eta nola eta gustatuko litzaizuke Granadaz aparte joatea etorkizunean? Ba, eske gustatuko litzaiake India eta horrelako tokitara ere joatea, kultura, bazkari eta gauza ezberdinak ezagutzeko, nire dutzen zait, gauza horiek beti pertsona bezala, gauza asko ikaste dituzula eta onge etorkizula. Mendia edo hondartza nahiago? Ni hondartza nahiago dut. Pila gustatzen zait hondartzara joatea, naiz uda edo negoa izatea, eta horak entzuten geratzea, meditazio antzeko batean, bizitza emate dit. Eta herria edo hiria? Herria. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Jendea zegoen hondartza bat esango nukenik. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Ba, nik uste dut gustoko duzun etxe bizitza bat izatea oso garrantzitsua dela. Irakurtzeko liburu bat? Bodas de sangre Lorcarena. Filme bat? La novia. Ederki alaitz, mila esker gaurkoan zure herriaren inguruan informazio hau emateagatik, elkarrizketa goxo hau egiteagatik, eta ederki segi. Mila esker zuei. Berriz bat arte. Agur. Kaixo Iruñe, zer moduz? Ongi, kaixo. Bueno, Iruñe, baina sareetan arkakuso bezala, ezagutzen zaitu jendeak. Lehenengo gauza galdetu nahi nuzuna da, zergatik arkakuso, zer da izen hau? Bueno, galera ona eta erantzuna agian luzea.
Ni asko luzatzen zait. Asko gustatzen zait hitz egitea, beraz, momenturen batean ikusten baduzu, agian beste galderaren bat egin nahi didazula, zu bota lasai. Bueno, Arkakuso jaio zen 2011an, bai. Lehenengo, kazetaritzako lehenengo maila hasi berrian nintzenean, eta, bueno, kontua da hola labur azalduta, Twitterren presentzia izatea erabaki nuen, ikusita, nire klasean zegoela jende bikaina ez, idazten zutena, nik ere ongi idazten nuen, baina bazeuden batzuk bikainak zirenak. Kao, lokutatu, irratia, esan berri dut, niri asko gustatzen zaidala hitz egitea, beraz, sintetizatzea albistegietarako, problem. Eta kamera horrean, orain, badirudi, edo zeinek ikusiko nahuela esango duela. Baina, nola emango dizu gauzak kamera aurrean jartzen bazara, orduan oso gaizki pasatzen nuen. Eta orduan esan nuen, eta klaro, bazegoen jende bikaina alor guztietan, eta non ez zegoen jendea. Garai horretan, sortzen ari zen, euskal komunitatean ez, Twitterren eta baita sarean ere. Eta hor sortu nuen, kontu bat, nuen aldatu nion izena, eta klaro, nik jarri nahi nuen Iruñe. Ze hori da nire izena, gainera izen berezia da, ez dago jende askorik Iruñe izena duena, baina klaro, ze pasatzen da, Einea duela, eta orduan zen Irune, baina ni ez naiz Irune, ni Iruñe naiz, orduan esan nuen, guazen pentsatzera eta jolastera ez, eta nahi gabe, sortu nuen nire marka, Arkakuso. Arkakuso zergatik? Claro, ni ez naiz txikia, 1,83 neurtzen dut. Orduan ere, zen pixkat jokatzeko moduan ez, Arkakusoak dira oso txikiak, eta batean ni agertzea, gutxi gora bera hori da erantzuna. Eta, sare sozial guztietan, zaude TikTok, Twitter, YouTube, Twitch, nola eramaten duzu sare sozial guztietan egotea, zein da gehien gustatzen zaitzuna edo nolabait erosoena zuretzat kontatu pixka bat? Gaur egun, gehien gustatzen zaidana eta gehien disfrutatzen dudana bertan edukia sortzen Twitch da. Twitch zuzenekoak egiteko plataforma bat da, eta ez du misterio handirik, eduki sortzaile bezala ez, azkenean da, badago atzetikan dagoen lana ez, baina da gutxi gora bera, zuzenean jartzeari eman eta hor kamera horrean egotea, baina klaro, hor ere egon behar zara, baina nik asko gozatzen dut bereziki txatera sartzen den jendearekin eta hor sortzen den giroarekin. Hala ere, Twitterreri kariño espeziala diot, ze azkenean horasi nintzen, baina egia esan, denak gustoko ditut, obviamente gustoko ez dudana eta hori argi daukat, da Facebook. Facebook da zaharrentzako, adinekondako sare soziala. Beti esan dut, ni naiz 20-kiko generaziokoa, 20 fotolog, orduan niretzat beti Facebook izango da helduendako. Badudala, bai, izan dela Erasmuseko lagunekin hitz egiteko edo eta gero lan egiteko, ere, erabiltzen dudala ez. Beraz, bidaltzen badituzue lagun eskaerak, hor geratuko dira ez naizelako sartzen. Eta, zuk edukiak euskaraz sortzen dituzu, hau hartu zenuen erabaki bat izan zen, naturalki eman zen, edo nolabait izan zen konturatu zinelako euskarazko edukiak behar zirela edo falta zirela sare sozial hauetan? Nik uste dut bi konturengatik izan zen. Lehenengoa, naturalena atera zitzaidala, hau da, nire azaltzeko behar nuena errazago ateratzen zitzaidalako euskaraz, eta gero ere, moduren batera nahi nuelako egotea euskaraz
edukia nik kontsumitzen nuena edo kontsumitzen dudana, baina aukerarik ez dudana hori kontsumitzeko. Eta azkenean iruditzen zaite ere euskararen normalkuntzari begira bizitzako esparru guztietan eta espazio guztietan egin behar dela normalkuntza hori eta horretarako sarearen kasuan edukia egon behar da. Denetarikoa, baina egon behar da euskaraz kontsumitu ahal izateko, kasu honetan, eta euskaraz bizi ahal izateko ere sarean. Eta, klaro, eski askotan, eduki sortzaileek, euskeraz dakiten eduki sortzaileek, baina gaztelerazko edukiak sortzen dituztenak, diote nolabait gazteleraz edukiak sortzea ahalbidetzen duela jende gehiagorengana heltzea, ez? Zer diozuzu horren inguruan? Oso gai konplexua da, eta galdera konplexua da, izan ere iruditzen zait dela bakoitzaren helburuaren arabera. Helburuaren eta tarjetaren arabera. Hau da, zer lortu nahi duzu? Mediasetera joatea eta bertan lan egitea? Pues, obviamente hori euskaraz eginez. Eta ez da euskaraz egiteagatik baizik eta zure publikoa, gazteleraz hitz egiten dutenak izango dira, hain zuzen, Mediaseten publikoa. Aldiz, zuk nahi baldin baduzu, zure hizkuntza edo zu lasai eta eroso sentitzen zaren hizkuntzan sortu nahi baldin baduzu edukia edo ongi pasatzeko, ikasteko, gozatzeko sortzen baduzu edukia, eta kasu horretan euskara da zure hizkuntza edo ateratzen zaizun lehenengo hizkuntza, pues hombre, normalen litzateke hizkuntza horretan egitea. Baina esaten badiazu zure hizkuntza hori txinera dela, pues oie, txineraz egin. Eta horrekin esan nahi dudana da, hasieran errandu dana, ez? Alde batetik dela helburu dituzun eta helburu horiek lortzeko kontuan izatea zein den zure publikoa, ez? Ez da berdina. Hala ere, niri oraintxe bertan esaten badiazu ea zer den errezago ze hizkuntzatan edukia sortuta den errezago arrakasta lortzea, esango nuke aukera handiagoak daudela euskaraz sortzen hasten bazara. Ze hor daude zifrak, baina ez zifrak gureak euskaraz sortzen ari garenak, baizik eta zenbat sortzaile gauden. Azkenean aukera handiagoa da nolabait erreferente bilakatzeko ez, baina ezaguna izateko bai gutxi gaudelako. Aldiz, gazteleraren kasuan zenbat eduki sortzaile daude. Hori. Eta, ezagutzen ez zaituen jendearentzat zu ze eduki mota sortzen dituzu? Nik lehen errandudan bezala niri gustatzen zait pilo bat hitz egitea eta barre egitea. Orduan, nire edukiaren oinarria hitza da, hitza eta ongi pasatzea. Orduan, adibidez, Twitch, lehen aipatu dudan zuzenekoak egiteko plataforma normalean lotzen da gamingarekin, gaming munduarekin. Eta ni hor nire deskribapenean jarrita daukat. Anti-gamerra naiz. Baina ez gorroto ditudalako, baizik eta oso txarra naizelako eta nire edukia bestelako edukia da, ere elkarrizketak egiten ditut, gai ezberdinak lantzen ditut, baina oinarria hitza da, hitza eta ongi pasatzea, ez? Azkenean txatak eragin handia dauka Twitchen kasuan, edota bestelako eduki bat. Niri kontsumitzea gustatuko litzaidakena. Horrela pixkat saltxeo, ez? Beti esaten didate Mari saltxera naizela, orduan, hola. Eta deskubritu nahi duenak eta argi geratu ezaionak, badu aukera nire sare sozialetan sartzeko eta ikusteko pixkat zer egiten dudan. Eta, lehen aipatu duzun bezala, gaur egun eduki sortzaile pila daude, esparru guztietakoak. Uste duzu oraindik nolabait posible dela
berri hasi den pertsona batek arrakasta izatea edo mundu honetan murgiltzea? Gure kasuan, nik esango nuke baietz. Gure kasuan, referentzia egiten diot euskaraz sortzen ari garen, edo sortzea erabakitzen duen pertsonari. Esan dudan bezala, ez gaude pertsona asko, eta horretaz gain, nik uste dut oso atzeratuak ibiltzen garela normalean ez, sare sozial batek buma egiten duenean, Euskal Herrian handikan 2 urtetara egiten du buma. Orduan nik uste dut ere, eduki kontsumoarekiko ere nahiko antzeko gabiltzala, ez? Eta horren adibidean niri egiten zait, EITB-ko Gaztea markak bere YouTubeko kanala duela urtebete terdi sortu zela, eta nik uste dut oraintxe bertan gaudela YouTuberen bumean, eta oraindik geratuko dela urtebete horrela Twitchera salto, edo Twitchek, euskarazko Twitchek salto egin arte. Hala ere, bagaude hor, jende pilo bat edukia sortzen egunero, eta hori hasik ikusten ari balmazara, hau? Sartu Twitchen, YouTubeen eta guztietan. Eta zu adibidez, zure kasuari begiratuta, nolabait asmoa daukazu urte askoz luzatzeko edukiak sortzearena edo nola ikusten duzu? Begira, Twitchen euskararen kanpaina martxan jarri genuenean, nik sare sozialekin banuen horrelako sentimendu gazigozoa. Gazigozoa ze hasian nintzen YouTubeen bideoak igotzen, baina ez nintzen oso konstantea, ze azkenean YouTubek exigitzen du pilo bat, ez? Prestatu behar duzulako aurretikan, bai gidoia, gero prestatu behar duzu grabatzeko setup guztia, eta bueno, orduan, kontua da, barkatu. Moztu dezakegu, ez dakit entzun den, baina ditu dute telefonillotik. Bai, entzun da, baina bai, lasai. Eta zure kasuari begira, ikusten duzu posible nolabait urte luzez, edo luzatzea nolabait lanbide hau? Bueno, hasteko esatea ez dela lanbidea, zenik ez dut momentuz kobratzen orokorrean edukia sortzagatik, baina nik hasieratik argi izan dudan gauza bat, eta bueno, ere urteekin ikasi dudana da, nik egiten dudanarekin gustora egotea, ez? Azken finean gustoko dudalako eta ongi pasatzeko egiten dut, eta hori da nire oinarria. Gainera, bueno, nik azkeneko 2 urteetan Twitcheko kanpainarekin deskubritu nuen asko gustoko dudala edukia sortzea. Duela urte batzuk lehenago YouTubeko kanala sortu nuen horregatik, baina egia da YouTubek asko eskatzen duela, gerora jasotzen duzun feedbackarekin, ez? Eta orduan nengoen pixkat, hola, harreman gazigozo bat neukan plataformarekin eta edukia sortzearekin, ez? Azkenean ikusten nuen asko exigitzen zidala, eta aldiz Twitchekin deskubritu nuen kamera aurrean jarrita ongi funtzionatzen nuela, asko gustoko nuela eta gozatzen nuela. Eta horrela ere berreskuratu dut beste sare sozial eta plataformetan ere edukia sortzeko motivazioa eta grina. Bueno, Iruño, baina maitzeko ez daki zerbait gehiago kontatzea gustatuko litzaizuken? Bueno, nik uste dut interesgarria dela, askotan ez, ahoa betetzen zaigu euskaraz bizi nahi dut leloarekin, kamisetak oso politak eta kalean egiten dugun borrokarekin jarraitu behar dugula ere sarean. Sarea azkenean gure bizitzako beste espazio bat da, ez? Gure espazio fisikoan ukitzen dugun horretan egiten ditugun
ia gauza guztiak egiten ditugulako ja sarean, eta horregatik nik uste dut ere borrokatu behar dugulako sarean ere euskaraz bizi ahal izateko, eta horren parte bada alde batetikan kontsumitzen dugun, aisialdian kontsumitzen dugun eduki guzti hori euskeraz kontsumitzea, edo kontsumitzearen aldeko apostua egitea, eta ja animatzen dena ere eduki hori sortzera animatzea, ez? Eta orduan nik hemendikan probestu nahiko nuke ikusleek gu sostengatzeko, ez? Azkenean gure edukia izan TikToken, izan Twitchen, izan YouTubeen, izan Instagramen edo izan Twitterren edo dena delako plataformetan gu sostengatzeko bisitak ematen, likeak ematen, partekatzen, komentatzen, eta guzti hori, ze denon artean egin beharreko kontua da. Mila esker gurekin hitz egiteagatik eta hemendik animatzen dugu jendea zure sare sozial ezberdinak bisitatzera eta aipatu dituzun likeak eta bisitak uztera. Mila esker gonbidapenarengatik. Agur, ondo izan. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.